Maite dugu bizia, maite dugu jaia, aitak ez jaintzen digur, etxeko maia. Hor da bere itzaren, oihartzun alaia, eta ozen iren, elkartasun deia. Zainetan daramagu, zuganako zena, zenide hokaitaran, biltzen gaituena. Xurgatua baitugu, zure gozamena, Eukaristi mailan, nabaritzen dena. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin. Zenide maiteok, presta ezagun geure bihotza, geure anima, Eukaristi honetan parte hartu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitza betiko bizitzara, egin dezagun otoitz. Hoi jainko, zure grazi miragarriak era guztietako bedengapenez aberazten gaitu. Egizu geure izaera zarreteik biziera berrira aldaturik, presta gaitezela zeruetako erreinuko ospeaz gozatzeko. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta regebiz behizera gizaldi eta gizaldietan. Danielen profezia liburutik. Egun haietan jendetaldeak heriotzara kondenatu zuen Susana. Orduan Susanak oihua handiz esan zuen: betiko jainko, ezkutukoak ikusten eta gauza guztiak gertatu baino lehen ezagutzen dituzuna. Zuk ongi dakizu gezurrezko aitormena egin dutela nere aurka, baina horiek beren gaiztakeriaz nere aurka asmatu duten horretan errugabe izanik ere, hil egin behar dut. Entzun zuen jaunak Susanaren otoitza eta hiltzera zeramatela, Daniel izeneko gaztetxo baten gogo santua argitu zuen jainkoak. Eta oihua handiz esan zioen: ez dut nik erantzunkizunik honen heriotzan. Herri guztiak harengana itzulirik esan zion: zer ari zera esaten? Danielek jendearen erdian zutik esan zuen: Israeldarrok, hain zentzugabeak alzarete, auzia aztertu gabe eta frogarik gabe kondenatu duzue Israeldar emakume hau. Itzuli auzitegira, gezurrezko aitormena egin baitute horiek emakume honen aurka. Berehala itzuli zen jende guztia eta herri arduradunek esan zioten Danieli: eser zaitez gure erdian eta mintza, jainkoak zaharrei dagokien zentzu eman baitizu. Orduan Danielek esan zien: bereiz itzazue bata besteagandik, eta nik galdegingo diet. Bereiz jarri zituztenean, bati deitu eta esan zion: gaiztakerian zahartu zaren hori,
Orain datozkizu gainera gaurdaino egin dituzun pekatuak. Epai zuzengabeak eman dituzu, errugabeak kondenatuz eta errudunak askatuz. Jaunak esanaren kontra onela baitio. Ez eman eriotzara errugabea eta zintzoa. Ea bada, emakume hau mutilarekin ikusi duzunez gero, esan zein zuhaitzen azpian ikusi dituzun elkarrekin. Akazia baten azpian, erantzun zuen ark. Danielek orduan, ederki, gezur horrekin zeure burua galdu duzu. Jainkoen aingeruak hartu du zigorragindua eta erdibi egingo zaitu. Ura bidali ondoren bestea erakarri eta esan zion, Kanaango arrazakoa zarazu, ez Judakoa. Edertasuna liluratu zaitu eta irrikak bihotza okertu dizu. Horrela jokatzen zenuen Israelgo emakumeekin eta haiekin beldurrez, zuekin etzaten ziren. Baina oraingoan Judako emakume batek ez du jasan zuen txarkeria. Ea bada, esadazu zein zuhaitzen azpian aurkitu dituzun elkarturik. Aritz baten azpian erantzun zion. Danielek orduan, ederki, gezur horrekin zeure burua galdu duzu zuk ere. Jainkoaren aingerua zain dago ezpatarekin, zu erdibi egiteko. Biok garbituko zaituzte. Orduan batzarrozoa oiuka hasi zen eta jainkoa bedeinkatu zuten, beragan itxaroten dutenak salbatzen dituelako. Ondoren, bi zaharren kontra altxatu ziren, beraien aitormenaz frogatu baitzuten Danielek gezurrezko testigantza egin zuela, eta lagun urkoari egitea pentsaturik zuten gaizkia egin zieten beraiei. Moisesen legaren arabera, hil egin zituzten. Egun hartan pertsona errugabe bat salbatu zen. Jaunak esana. Ibar beltz ilunean banabilere, ez naiz gaitzaren beldur, zu nerekin bai zaude. Ibar beltz ilunean banabilere, ez naiz gaitzaren beldur, zu nerekin bai zaude. Jauna dut hartzain, ez naiz ezeren beharrean, larregurietan etzan arazten hau, urbazter lasaira eramaten eta indarrak dizkit berritzen. Bide segurutik narama, bere izenari ohore eginez. Ibar beltz ilunetan banabilere, ez naiz gaitzaren beldur, zu nerekin bai zaude. Ibar beltz ilunean banabilere, ez naiz gaitzaren beldur, zu nerekin bai zaude. Zure arzaimakilak lasaitzen nau. Ibar beltz ilunean banabilere, ez naiz gaitzaren beldur, zu nerekin bai zaude. Maia atontzen didazu, etzaien begibistan, olioz gantzutzen didazu burua, gainezka dut edontzia. Ibar beltz ilunean banabilere, ez naiz gaitzaren beldur, zu nerekin bai zaude. Zoriona eta maitasuna ditut lagun, bizitzako egun guztietan, eta jaunaren etxean biziko naiz, amaigabeko egunetan. Ibar beltz ilunean banabilere, ez naiz gaitzaren beldur, zu nerekin bai zaude. Entzungo alduzue gaur, jaunaren mintzoa. Ez gogortu zuen bihotza, nik ez dut atsegin gaiztoaren eriotza, dio jaunak, jokabidez aldatu eta bizi dadila baizik. Entzungo alduzue gaur, jaunaren mintzoa. Ez gogortu zuen bihotza.
Jauna zuekin. Jesukristoren Evangelioa San Juanen liburutik. Aldi hartan, Jesusek esan zien fariseuei, ni naiz munduaren argia, niri jarraitzen didana ez da ilunpetan ibiliko, izango du bizirako argia. Fariseuek esan zioten, zuk zeure buruaren alde egiten duzu aitormen, beraz, zeure aitormenak ez du balio. Jesusek erantzun zien, nik aitormen neure buruaren alde egiten badut ere, nire aitormenak balio du, ongi baitakik nik nondik etorria naizen, eta nora noan, baina zuek ez dakizue, ez nondik natorren, ez nora noan. Zuek giza erara epaitzen duzue, nik ez dut inor epaitzen. Eta epaituko banu ere nire epaia baliozkoa izango litzateke. Ez baitut nik bakarrik epaitzen, bidali nauen aitak eta biok baizik. Eta zeuen legean idatzita dago, bi lagunen aitormena baliozkoa dela. Honela bada, nik neure buruaren alde egiten dut aitormen, baina bidali nauen aitak ere egiten du aitormen nire alde. Haiek galdetu zioten, non da zure aita? Jesusek erantzun zien, ez ni, ez nire aita, ez gaituzue ezagutzen. Ni ezagutuko baninduzue, nire aita ere ezagutuko zenukete. Tenpluan irakasten hasi zela, dirukutxa ondoan egin zituen Jesusek adierazpen hauek. Hala ere, ez zion inork eskurik erantzi. Ez baitzen artean iritsia haren ordua. Jaunak, esana? Ni naiz munduaren argia dio jaunak, dio Jesusek gaurko evangelio honetan. Eta evangelio honek gonbidatzen digu hausnartzera ze argi mota argitzen duen gure argia, gure bizia barkau. Askotan ez gera eguzkiaren argiarekin konformatzen eta argi artifizial batzuk pizten ditugu geure etxean. Geure bizitza espiritualean berdin pasatzezagu. Jangoikoaren argiarekin ez dugu bale izaten eta beste argi batzuk jartzen ditugu. Eta argi horiei jarraitzen diegu. Eta pentsatzen dugu argi horiek direla geure salbamena. Ez tala, Argi bakarra dago, Eta argi horrek izen badu, Jesus. Eta argi horrek gu bezalako bat eginda, argi hori gugana iristeko. Beraz, geure eskuetan dago argi horren izpiak hartu nahi balima ditugu, beraren menpean, beraren inguruan bizitzea. Santutasunik, birtuteik ez dago beste argi batzuen azpian. Muchas veces nos conformamos con dioses que ponemos en nuestra vida que no reflejan y que no son la luz de Cristo. Cristo en el Evangelio de hoy nos dice, yo soy la luz del mundo. Y muchas veces ponemos en nuestra vida fluorescentes, focos y luces LED que alumbran cierta parte de nuestra vida. Pero en un momento esa luz se va a fundir. Y si tenemos toda nuestra fuerza puesta en esa luz, junto con cuando se funda la luz,
nos vamos a fundir nosotros también. Porque vamos a pasar a vivir en esa oscuridad que nunca hemos experimentado. Y ahí preguntaremos en dónde está Dios y echaremos toda la culpa a Dios y nos enfadaremos con Dios. Pero Dios, desde su amor y su misericordia, nos dirá: ¿yo qué culpa tengo de todo esto si tú me has echado de mi vida, de tu vida? Si tú has puesto a otros dioses, si tú has puesto a otras luces, si tú has seguido a otras cosas. Y ahí experimentaremos el silencio de Dios. Porque no estamos acostumbrados ni a su luz, ni a su voz, ni a su pedagogía. Y viviremos en esa negrura, en esa falta de luz. Hoy os animo, y el Evangelio de hoy nos anima también a cada uno de nosotros, a que reflexionemos qué luz alumbra nuestra vida. Que no dejemos pasar esta pregunta ahora en Cuaresma. ¿Qué luz alumbra en mi vida? No tengáis miedo. Quien se hace esta pregunta tiene las de ganar. Quien está debajo de la luz de Cristo va a ver que va bien. Quien no está debajo de la luz de Cristo sabe que tiene camino por hacer. Es una pregunta que merece la pena hacérsela, que merece la pena vivirla y que merece la pena profundizar en ella. ¿Qué luz alumbra mi vida? Karismako 5. astean Pasko jai handiaren aterreraino hurbilduko gara. Eska dezaiegun bihotz berritze bidean ere aurrera egiteko grazia. Santu izatera deituak, baina oraindik bekatari garenok ahalegindu gaitezela, Jangoikoaren deiari erantzunez, geure jokabideak zuzentzen, eska dezaiegun jaunari. Munduan gaizki epaituak eta bidegabe kondenatuak direnetzat izan gaitezela kristauok Daniel gaztea bezala babesteko gabeen babesle. Eska dezaiogun jaunari, lan gogorretara behartuak, gerlari izateko baituak, kartzelatan torturatuak edota gizartean baztertuak daudenei erakus dezaigula kristauok laguntza eskainiz Jangoikoak dien maitasuna. Eska dezaiogun jaunari. Evangelioko emakumeak bezala, suma dezagula guk ere Jesusen barkamenaren poza eta biziaren aldatzeko asmo sendoa. Eska dezaiogun jaunari. Hau dana eskatzen dizugu Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bedenkatua zu jauna, zerulurren Jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ogi hau, lurra indarrak eta gizakeren lanak sortua, hau sengo zegu, betiko zurenaren ogi. Bedenkatua zu jauna, zerulurren Jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ardo hau, matxo indarrak eta gizakeren lanak sortua, hau sengo zegu, betiko zurenaren edari. Zenideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia Jangoikoari eskaintzerakoan.
Misterio santuak ospatzean, jauna, geure bihotz berritua eskaintzen dizugu pozik, gorputeko penitentziaren fruituaz. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, ezkerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri ezkerrak matea jauna eta guzti santu jainkoal guztiun beti ere korri. Gorputzaren barauaz geure grina txarrak heltzen dituzu, geure bihotza jasotzen, eta indarrak eta zariak ematen, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Honen bitartez, zaingeruek zure handitasuna gorezten dute, zerutar espiritu eta botereek zeure ospe adoratzen, goiko indar eta serafin doatxuek zuri euspe ezagur egiten, postazun bera baititu zerutar guztiak elkartzen. Ona rezazu jauna, haien gorezpenekin bat egin ditzagula guk ere geure kantu hotxak. Santu, santu, santua, diren guztiek jainkoiko jauna, zerurunak beteri dauzka zure diztirak. Osana, zeru oienetan, betenkatu da, jaunaren izenean datorrena. Osana, Osana, zeru Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren itorri. Egitzazu bada santu garduek, zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol, egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzeraz joala, ogi hartu eta eskerrak manez zatitu zuen, eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue, eta jan guztiok honetatik, hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik, berriz erizkerrak manez berikaz lehi eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire horigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak manez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gehitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora Francisco gure eta santuarekin, Fernando gure gotzearekin, eta Liz gizon guztiekin batean. Eraberean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur horitzen ditugun Jeni eta Jose. Eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure arpegaren argitan. Errukizak izkugarrengu guztiok betiko bizi eritxe ezagun, Jainkoaren Ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostol santuekin eta gizalde guztietan zure adizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gortzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zure jainkoa eta algoztiun horri, Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia, gizalde eta gizalde guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe zan dezagun.
gure aita, zeruetan zerrana, santu izan bedi zure izena. Etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu ziten taldien erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaguzu pakia gurgunotan, zure errukiari esker bekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zurinaren itxarpenean Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pake uzten dizuet neure pake ematen. Begira zure lizaren sinizmenari, eta ez gure bekatuei. Eta zure gogoa den bezala emaio zu lizari pakea, eman batasuna, errege bizibeizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, emaio zue pakea alkarri. Angoikoaren bildotxa, zuk entzun dezu munduko pekatua erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzun dezu munduko pekatua erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzun dezu munduko pekatua emaiguzu pakea. Hona hemen jangoikoaren bildotxa, hona munduko pekatuak kentzen duena. Zurion txua jaunaren maira deituak. Jauna, ez da izan zure etxea ezartzeko, baina zazuz bat eta zelatuko ez. Kristoren gorpatza. Egin dezagun, otoitz. Zure sakramentuen graziak sendotu gaituzu jauna, egizu garbi gaitzala geure jukaera okerretatik, Kristori jarraituz, zugana bizkor joan gaitezen. Errege bizbeizera gizaldi eta gizaldietan,
jauna zuekin, eta bedinka zitzatela jangoiko alguztidunak aitak, eta semeak, eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Guztizona zaitugu maite beti, beti zaitugu maite beti, beti gure zer gaiztoek gure bihotza dute erdiratzen amurra baita gutaz izan zazo beti errukia beti Jainkoaren ama, ama guztizona, zaitugu maite, beti, beti, zaitugu maite, beti, Eskerrik asko etorri zeaten guztioi, zaindu zaitezte eta jauna lagun ostegunean elkar ikusten dugu. Bihar eta etzi hitzaren liturgia izango da parrokian, ez naiz hemen egongo. Egun eder bat izan dezazuela. Creo